Gaurtik goitik musukoa ez da gehiago behar karrikan, telelana ez da beharrezkoa, eta kultur eta kirolguneetan jada ez da jende kopururik egonen iparraldean. Arratsaldeon neurri murriztaileak emeki kentzen hasi dira, hala ere intzidentzia tasa oraindik oso altua da departamentuan, 4.641 bateko 1.000 biztanleko astebetean. Eta gaurkoan, etxe bizitzaren krisiarekin lotutako gai batekin hasiko gara. Oraingoan Aierrako biztanleak mobilizatu dira espekulazioaren kontra. Jarraian kontatuko dizuegu zergatik. Eta Ipar Euskal Herriko autopartekatuen kooperatiba ere sortuko da udaberrian, jendearen desmotorizazioa bultzatzeko helburuarekin. Aierra ez da salgai mugimenduak lehenengo elkarretaratzea egin du asteburu honetan. Eta hautatutako lekua ez da edonolakoa. Irudietan ikusten den 2.900 metro karratuko eremua 425.000 eurotan jarri dute salgai berriki. Eta albiste honen aurrean bizilagunak kezkatuta agertu dira. Jakin orduko beroan bero bildu gira Aiertar multso bat. Jakiteko zer egin behar zen, salagarriak eta onartezinak diren prezioetan salgai baita. Hemen herri erdian, eranai baita, 2.923 metre karratu, salgai emanak izan direla, 425.000 eurotan. Duela hilabete pare bat, hemendik 200 metrotan, beste lur bat salgai emana izan zen, 4.000 metre karratu, 250.000 eurotan. Ikusten duzu bezala, denbora labur barne, astez-aste, prezio gorakada izigarria, inflazioa eta onartezina, debrien inflazioa ukiten dute gure hemen, gure herrian eraikiak diren lurrek. Gainera, Aierrako herriko etxearen babesa jaso dute. Saltze hori animaleko hasarre bat sortu du herrian, eta gu autotxe bizarra biztan da, herritarren artian ere, eta hola ateatu da talde bat gauza hori salatzeko, ez da beste hitzerik, eta hasarregira uste dut denak hemen herrian. Azken urteetan etxe bizitzen prezioek gorakada handia izan dute Euskal Herriko leku gehienetan, bereziki kostalde eta hiri handietan. Baina arazoa herri txikietara ere zabaltzen ari dela salatu dute. Duela zomeit hogoi bat urte kostaldeko gazteak hasi ziren eskolegi barnerat lur xeka ibiltzen eta etortzen bizitzerat. Baina guai hemengo gazteek prezio horietan gauza bat segura da, ez direla hemen bizitzen ahalko. Ez da posible. Eta hori ez dugu isilik egon behar, hori salagarria da. Hor isilik egonez gure buruaren kontra aritzea da. Ni plazerrekin ikusi dut goizeko talde hori eta jendeak eta geroari buruz ezinezkoa da. Horreko gauzak ezinezkoak dira barnekaldean hasteko. Eta uste dut kastalian ere. Netzat lur prezio hori izigarrizko problema izanen da. Normala da, eta behar dugu gehiago ere izan. Ez bakarrik hemen, baina herri auzoetan ere, ez gira bakarrak. Orain arte ere, jadanik salduak izan dira, baina orain jendea mugitzen da. Ez du onartzen, eta ez da onargarria. Aierra ez da salgai elkarteko kideek argi dute arazoni konponbidea aurkitzeko bidea luzea izango dela. Horregatik elkarretaratzeekin jarraituko dute. 2 asteren buruan eginen dugu bilkura, lehenik gai juntaz interesatua diren guziak biltzeko, eieri parada emateko eta berrien ukeiteko, pentsatzen dugu eta uste dut azken egun hauetan berri batzu ukanen ditugula, herriko etxe aldetik, saltzalearen aldetik, eta beraz elgar trukatzeko eta elgarrekin erabakitzeko zer egin. Autopilaketak pertsona bakarreko auto asko eta distantzia laburrak egiteko animaleko denbora. Hirietan geroz eta arazo gehiago sortzen ditu auto pribatuaren erabilerak eta korapilo horren aurrean
autopartekatze kooperatiba sortuko dute Lapurdin udaberrian. Qui va permettre cette offre de mobilité qui n'existe pas encore aujourd'hui au Pays Basque. Oraindik Ipar Euskal Herrian ez dagoen garraio modu hau eskainiko du kooperatibak, ibilgailu hauek edonoren esku jarriz. Helburua da, erabiltzaileak bere auto pribatuari uko egitea. Voilà, ça va consister en installer des voitures sur des stations Horretarako hiriguneetan auto hauek jarriko dira hainbat lekutan, hasiera batean leku jendetsuenetan, eta aurrerago agian lasaiagoetan. alternative à la voiture au quotidien et pour Helburua egunerokoan autoa ez den beste garraiobide batzuk sustatzea da, eta beste aukerarik ez dagoenean soilik auto hauek hartzea. servir du véhicule en autopartage. Euskal Herrian gisa honetako lehen kooperatiba izango bada ere, Frantziako hainbat hiritan badira jada 20 urte autopartekatu hauek abian direla. Eta Il y a eu des études qui ont été faites là récemment en 2019. 2019an egindako ikerketen arabera, autopartekatu batek 5 eta 8 auto pribatu artean ordezkatzen ditu. Eta horrek hainbat ondorio ditu. Autoak hartzen dituen hainbat gune eta espazio beste behar edo zereinei zuzentzen zaie. Gainera, zerbitzu hau dagoen tokietan, etxen 3/4 gutxienez auto bat saltzen dute. Etxe askotan, 2 bai daude. Ces études-là, elles nous disent aussi que 3/4 des ménages se débarrassent de au moins une voiture. Baina argi dute hau ez dela mundu guztiarentzat baliagarria den formula. Lanera joateko beste aukerarik ez dutenentzat ez du balioko. Baina bai, bere auto propioa izan eta aldian behin erabiltzen dutenentzat. On estime quand on fait moins de 10 000 km par an avec sa voiture. Urtean 10.000 kilometro baina gutxiago egiten direnean, adibidez, ekonomikoki errentagarriago da autopartekatua, norberarena baino. Pris aussi le fait de passer on passe sur un véhicule qui est un service et plus un bien. Horrez gain, aldaketa bat bilatzen da psikologikoki. Autoa tresna bat eta ez ondasun gisa ikusi daiku. C'est ma voiture, c'est mon véhicule et puis voilà, petit à petit ça permet aussi de se détacher de ça et de voir ça comme un outil qu'on partage ensemble. Eta interesatuek nola izango lukete auto hau erabiltzea eta ze prezio izango du. Si on est intéressé par ce service, on pourra être utilisateur. Bi mota daude, batetik erabiltzaile izan gaitezke, harpidetzarekin edo gabe, baina erabiltzaile soiak. Eta bestetik, interes orokorreko kooperatiba honen kide izan nahi dutenek, kidetzeko aukera izango dute. Hori ere interesgarria bai da, erabiltzaileak kooperatibaren parte ere izan daitezen. Naiz eta autoak erabiltzeko ez den derrigorrezko baldintza izango. Qui sera une société collective. Tarifak gutxi gora bera, 3 € izango da orduko harpide dunentzat eta 5 euro inguru erabiltzaile arruntentzat, gastu guztiak barne, eta beren aparkaleku propioa izango dute auto hauek erdiguneetan. Harpidetza 16 eurokoa izango da hilabeteko. Dena den, sistemak formularik egokiena proposatuko dizu erabileraren arabera. Des sociétaires pour utiliser les véhicules. Kooperatiba urtengo udaberrian eratzea espero badute ere, urrengo urtean 2023an egongo da lanean. Une quinzaine au moins de véhicules pour le démarrage, qui seront que dans les zones denses, donc au début sur le BAB. Orduan 15 bat auto izatea espero dute. Hasieran BAB-en. Eta aurrerago jendea erabiltzen eta ezagutzen joan ala geltoki berriak gehitzen joango dira. Ces véhicules-là, du coup, prennent connaissance de leur existence. Guztiz kooperatiba independentea izango bada ere, estatu mailako Cities deitzen den sare baten parte izango da. Eta horri esker, beste kooperatiba batzuetako autoak erabiltzeko aukera izango dute erabiltzaileek beste hiri batzuetara doazenean. Eta horrela, hiri arteko bidaiak garraio publikoan egitea sustatzen da. Izan ere, il faut bien avoir en tête que le but c'est de changer les pratiques de mobilité. Helburua mugikortasun ohiturak aldatzea da. Autoa benetako beharretara soilik mugatuz eta auto partekatuak ditugun erronka guztiak erantzungo ez baditu ere, tanta bat gehiago izango da geroz eta argiagoa den mugikortasunaren korapiloa askatzeko. Odei Barroso bertsolari eta rapero urruindarrak eta Gaton bermeotarrak ertzetan kantan bat egin dute.
Abestia joan den urteko udan ekoiztu eta grabatu bazuten ere, Kostako Vibes tiropun ekoizpenak eta Alkimia Proden eskutik berriki eman dute ikustera. Ez dugu zentroa baztertzen baina orain ertzen garaia heldu da. Bermio, Baiona, bi herri eskutik eskura, bidasoa muga ikusten dutenak dira gure muga. Ez gara mediotan agertzen, barruen daku gure guda. Ez dugu zentroa baztertzen baina orain ertzen garaia heldu da. Bermio, Baiona, bi herri eskutik eskura, bidasoa muga ikusten dutenak dira gure muga. Arratsaldeon bat izango duzuelakoan, rap doinu hauekin agurtuko zaituzteku gaur. Bihar itzuliko gara arratsaldeko 3:00, bien bitartean, izan untxa. Egunen luzi, jan, euskal drill gordin exusi. Esan ze medio, que mongo mendio, hori mas media, ikara medio, hori mas media, paiola medio, guka biserio, ez da misterio. Informazio dile ratiz, baie, ez da berteio. The king of season, eure mundu, zenbakiek txapeldun.